kiroldegi honetan emango diozue hasiera ostiralean txapelketari eta gaur izan duzue pilota aukeraketa, nolako materiala? Justuak, nik uste pelota honak, frontoi hona, atakatzeko frontoi oso hona, esan dago goitzu txapelketa hasteko eta sensazio horrekin hazen. Galdiz, binetekin joatzakela txapelketa ofizial bat, udaran da tornabetan joatutako, egizan oso guztago neakin, da, txapelketa honbatik jenen, egizan ilusio bi nago, goitzu nago, binetekin joatzekin, partidu gorra da dukau, baina, nik uste bainet eta bainik gure mai ematen bali madeu aukerak izango ditugula partida aurreratzeko, eta helburu dira, gure maila aliketa hobena ematea eta ondi kompetitza. Zidar da, hasten bali mazera sensazio honekin da puntu behitzen, konfiantza zako asko zobea da, eta txapelketa normalen horreki kompetitzeko, partiduz gunbergea, aliketa binataziko azurik azta txapelketa, eta partidu, eta txapelketa motitzen. Oso gotxo, azkenin urteko txapelketari ilusiena, eta motivazio handiakin, txapelketa hasteko, izan bikote aldetipe ezinik jau, eta horretipe baiko esperientzia txapelketa elkarrekin jokatziena, eta izan oso horitzapen politxeek deko txutela, eta errepikatzeko kuestinu da. Txapelketa hasieran, bai Jose eta bai ni gogo askokin gauzela elkarrekin txapelketa jokatzeko, eta aurretik txapelketa elkarrekin jokatute egote horrek, arlo batzutan bai bera ezagutzerako orduan eta berak ni ezagutzerako orduan, abantaila puntu hori badeko gule, eta talde tipe esan beharra dau, bikotik desberdine dauzela, eta bikote oso gogorrak, eta txapelketa desberdin bat, baina sortutena. Guretzako importantiena gogu egin gauzela. Bikote danak gogorrak ikusten die partidu jokatu horretik, gero ez dakigu zelan jungo dan partidu, baina azkenean bai etkurdia aurrin eta bai binatazien esperientzia dekuen pelotari die, eta nik uste pareja gogor bat osatzen da biela, gitxi faiatzen da bienak, eta partidu aurrera atera nahi bogu, eurei irabazti besteik etxakut tokatzen, segun eurek azkenin ez tozue erraztasunek ipiniko, eta bete-beteko partidu bat.